Bueno, ba, internazionalismoak batez ere neuri emondoztena da, neuri personalki, ba, ziurtasuna munduan herri guztietan badirela borrokalariak, ez? Jentea hobeto bizitzeko, herrien eskubideak errespetatzeko, eta nahiz eta batzuetan pentsatzen duzun, ba, badala jentea eta holan, ba, askapenaren bidez ezagupen hori izatea zuzenean, ba, ziurtasuna ematen dizu, ez? Beste herri batzuetako jentearekin konpartitzea hori, hitz egitea eta konturatzea asmo antzekoak ditugula, amets antzekoak ditugula eta borroka bat badugula. Modu ezberdinetan, lurralde ezberdinetan, kultura ezberdinetatik, baina batez ere ziurtasun hori. Badagoela mundu oso bat borrokan beste mundu berri bat eraikitzen. Bo, askapenak gauza asko eman dizkit, ez da erreza holan gauza bakar bat esatea, baina bueno, batetik eman dauz, konplizitatea kide askorekiko, ez? Ba, ezagutu aukera izan dutelako ezagutzeko herrietako askapenako kideak eta batetik konplizitate hori, ez? Ba, Euskal Herrian beste herri batzuen alde, beste herri batzuen esperientziak ona ekartzeko gogo hori, baina egunerokoan ere bai, ba, kartelak ipintzea, itzaliak antolatzea, batzutan ez oso era masiboan mobilizatzea. Gero beste alde batetik ere bai ezagupena, ez? Ba, ni gogoratzen dut holan lehenengo harremana internazionalismoarekin izan zela, hain zuzen ere, Martzelo Alvarezek gaur egun astuaken dabilen horrek institutuan batera geunden eta bera pasatu zidan Irlandari buruzko liburu bat. Eta hori izan zen lehenengo ziurtasuna, beste herri batzuk borrokan zirela, ez? Eta, bueno, bide horretatik azten zara ezagutzen, ba, prozesu ezberdina, baina askapenak ate asko zabaldu dizkit ezagutzeko, ba, Mapuche herria, adibidez, maite minduta naukan herria, Argentina bera, txiletar borrokalariak, Nicaragua, bueno, Erta Amerika, baina baita ere Europan dauden bestelako herriak, ez? Eta hor da, bueno, baita ere sakontzen duzu eta konturatzen zara, bueno, gehiago, gero eta gehiago ikasten duzu alde horretatik, ez? Eta gero borrokatzeko aukera, zenbatzutan ez da izaten nahiko ziurtasuna, ez da izaten nahiko ikastea, baizik eta gero bere oso garrantzitsua da aukera izatea borrokatzeko. Bakarrean borrokatzea oso gatza da, eta zorionez Euskal Herrian badugu olako elkarte bat, olako erakunde bat, ba, era kolektiboan, eta danon erabaki menez, danon aportazioz, herri mugimendu bezala borrokatzeko, beste herri batzuen alde borrokatzeko aukera ematen digun. Eta hori gauza handia da, ez dagoelako leku askotan. Ez dakit inoiz baino garrantzi gehiago duen edo beti izan duen garrantzi bera duen, ez? Gauza biak esango nituzke. Ba, alde batetik, beti egon izan delako Euskal Herrian ni ezagutzen dudanetik gutxienez, ba, borroka molde ezberdinetatik beti egon da presente ideia hori. Ez igual mugimendu guztietan, baina bai, mugimenduetan egon diren pertsona batzuen gan. Beti egon da errotuta ideia hori, ez? Gu ari garela gu gaitik, baina beste herri batzuen gaitik ere bai. Eta ikusita imperialismoa ze nolako indarra hartzen ari den, azkenengo hamarkadatan, ba, inoiz baino garrantzitsuagoa da gizarte hau justua, herriak askatu eta kulturak mantendu nahi ditugun borrokalariak behar beharrezkoa dugula bat egitea eta batera pentsatzea eta batera borrokatzeko markoak eraikitzea. Zentzu horretan ezinbestekoa da internazionalismoa. Eta amaitzeko nire eskerrona adierazi nahiko nioke, ba, bai askapenaren hasieratan ideia hori izan zutenak, holako elkarte bat montatzearena, urteetan hor egon zaudetenak, gaur egun zaudetenak, nire eskerrona adierazteko, ba, borrokatzeko leku bat eraiki dozuelako, mantentzen dozuelako, eta
beste herri batzuen borroka ezagutzeko eta bereien alde egiteko aukera ematen dozuelako. Hau pasuek. Segi herria batzen, ametsak egitan beti bihurtzen da. Segi, segi.